topatu nintzen. Egin esan, ez dakit nola azaldu behar dienen, sarrera nolakoa izan behar duen bertso hauena, baina, bueno, hasiera baten bertso hauekin aurretiken, ez nekin, humoretiken jo, histori bat kontatu. Iruditzen zait, tokatu zaigula bizitzea giza aro oso konplexu bat, ez? Ezagunari oso berezi bakituna eta aurrekarik izan ez duna, ez? Zentzu hortan, aro egoera globala oso larri da, iruditzen zait, eta hurrengo hamarkadetan erronka oso serio dauzkeula, espezie bezala, ez? Arazoa ez da ugatzen arazo politikoa, o ekonomikoa, o medioambientala baizik eta kontzientzi krisi bat. Kontzientzi krisi baten murgilduta gaudela ikusi zaitez. Orduan, hilo hortatiken pixkat ateatako gogoeta baten tiken jaiotako bertso die. Hala eta guztiz, sinistet sinistet gizatasunen. Sinistet maitasunek duen indarran eta oso errotik sinistet berenean. Sinistet autoizmon eta sinistet gizaki indar luekean baloretan. Orduan pixka zentzu hortatiken, zentzu hortan ateatako gogoeta horretiken aiotako bertso dira. Ez dakit bidez esan. Tokatu zaigun aro honetan, bada sobera desorden, nere tokirik jakin minadet, hau zuzentzerik bauden. Noa bada barrura, eta ezin burura, saiatu nahi bazeren, individualismoen gainetik munduak behar nau gehien. Individualismoen gainetik munduak behar nau gehien. Gizari osoa hartu nahi nuke, ta ez bakarrik azala. Kolore denen gainetik gara, sustrai bereko ez bada. Korrondea berdina, ta denongan jakina, mila beldurren itzala. Askatasunak ordainsari bat, izango balu bezala. Askatasunak ordainsari bat, izango balu bezala. Maitasuna den itxaso zabal, hortan igeri gabiltza, eta itxaso horretan non nahi sortu oidu ekaitza. Niak ez diguzten, maitasuna ikusten, hor aurkitzen da baldintza. Norbanakoan aurkitzen baita, mundu berrirako giltza. Norbanakoan jaiotzen baita, mundu berrirako giltza. Esperientzian oinarritzen da, gure barne garapena.
Etxeko lanak erdizkein dituz. Bertsuan jarri dut, baina zitu primatu orduan. Ondo bueno, egin dia, askok igual behin baino gehiagotan pentsatuko zena, baina nik memoria historikoan da inguruan asko pentsatu hemen lantzia da tokatu zitzaiten arte, eta, bizi izan zuena elkarrezketa batzuk eta inostian, 4 zitzaizkiten idea batzuk, kantatu. Isildutako erraiak, beldurraren teoria, bihurtu zaigu egia, erdiaren hilobia, naiz bertsio bakarra den, eguneroko ogia, berreskuratu nahi dugu, arbasoen historia, jakin nahi dugu herriak, bizitu zuen zoria, ze belaunaldi zeri zen, zen bidean eroria, zein ametxe eta odolek, zikindu zuten horia, behingoz eskura dezaten, zordi egun memoria. Izatean belaunaldi, iraultzailea bestia, abi jarri zen herrian, hainbeste sasi espia, inbidia bihurtu zen, errespetua urrezkia, mundu hobe bat sortzeak, du prezio garestiak, baina dena emateko, egon ziren ez prestia, gure ahotsean da gaur, sortu zuten abestia, haien omenez dikoa, iresmen doinu eztia, bailik zorbi egurako, egun daukagun guztia. Batzuek bizi nahi zuten Espainiar Republikan, besteek sinisten zuten karlista den erentzitan, beste batzuk soilik zeuden behar ez zuten tokitan, guztiak dira biktima, osatzen doan kronikan, baina altxatzen jende bat, boterearen irrikan, beste oro zapaltzeko, ez zuten pentsatu ditan, nortasun bakar bateko, herri baten inbiditan, haundi bakar bat nahi eta, utzi zuten bizatitan. Zenbat eraso mingarri, zenbateko bazterketa, hitz egiteko gai balitz, kanpo santuko pareta, herri zino olioa, tripetan ezin gordeta, bandera bizkar gainean, herri osoari buelta, soildutako buruatan,
eta gero, lotxa pixka ematen. Zela nola ez dakigu Bueno, ja esan jo, eta. Nik dizkion amonak ondela urte terdi, beha egin berritan. Bertso batzuk justu zizurkilgo bertso paper lehiaketako eta, bueno, a ber, zen zarteatzen. A ber, gustez ezkizu. Negu gorria, gorri-gorria, izena dion bezala. Eguzki faltan, euria sobran, zein eguraldi patxala. Urtaro beltza, erdi aldera, iritsita berehala. Haize ufala zitala, eltzen ez golpe makala, eltzen ez golpe makala. Sukalderaino iritsi nintzen, arrastaka nola hala, eta orduan sinistu nuen, benetan egia zara, benetan egia zara. Eriotzari aldegin nahian, igaro bizi osoa, gure artera iritsi arte, guretzat zerbait lausoa. Denon artean osatu gendun, malkoekin itxasoa, zure magalan goxoa, oroimenean jasoa, oroimenean jasoa. Zure ondoan egote hutsa, horren gauza erosoa, beroa zena ozti urtzea, zer nolako arazoa, zer nolako arazoa. Zure bizian baserri gabe, ezin leike imagina, isili eta serio, lan asko zendun egina. Besteak ondo egon zitezen, zer nolako alegina, errealitate gordina, zuet zaudenaren mina, zuet zaudenaren mina. Zure mantalan ikusi gabe, bizitza ez da berdina, berriro ere ezin ikusi, irribarre aztezina, irribarre aztezina. Gure bigarren etxea izan da, beti gure lehorpea, familie derba teilatupean, bildu duen aterpea. Denon nahi genuen zorion hura, betirako izatea, ala zenaren ustea, ala ez dela ikustea, ala ez dela ikustea. Gure bizitza biegu bat dira, bigarrena da tristea, zegorra den sinistu nahi ez, ta derrigor sinistea, ta derrigor sinistea.
hutsa ematen zigun indarra, goxoa zen azahakara, bihurtzea zeinen txarra, bihurtzea zeinen txarra. Azken muxua eman nizunik, muxu bat bakarra, beste inestean etonik ere, badaukat orain beharra, badaukat orain beharra. Zeinen apala zure janzkera, mantal soñeko tagona, zure kolore alai horiei zerikoten zoriona, gelditu gabe ibiltzen zinen beti gara eta ona, nora jantzera ona, horren xume eta ona, horren xume eta ona. Besaulki beltza zein ustagoen, orain zure zaindagona, zu zaindu modu berean, zainduko dugu aiona, zainduko dugu aiona. Euskal abesti ospetsu batek dio negua joan data, udaberria iritsi zaigu sokariko bortiraka, baina elurrak hor jarraitzen du, ez du alde egin hau marka, denbora doa kostata, elur malutei bultzaka, elur malutei bultzaka. Eguzki gabe gogortu zaitu, eguneroko aldapa, lehen egunero argitzen zigun, eguzki izpira falta, eguzki izpira falta. Bueno, ni sorta honi aita izatera doan bati jarri jo izenburua, nekin balio izango zuen inik unia, baina no, ematen gaurko ez bintzen zuen, behar eta. Gaurreko sortak bazpen, ze pentsatu emateko eta osnatzeko zera, eta honek baten batiko lenguaio ze pentsatu eta. Hasiko gara. Zorionak gado eta Eli. Bertso jartzeko hartu dut beharraina,
pentsatu asmotan, bigauzben hartolaren etxean lotan, bigauzben hartolaren etxean lotan. Naizta adarra joko diagun beti du, zer pentsatu baditek bidero hiru, eta hile bizitzari txiki baten tru, iritsiko zaizkio aldaketa batzuk, biberoitik zurrut, pure eta jogut, behar eta burruz, aurrako latitu, merezi izan duen esango digu, merezi izan duen esango digu. Bueno, nik idatzitako bertsozale elkarten zalupazen, azkeneko urtetan indun lanagatik, eta Tolosaten dago bertsozaletasune ikusita beharrezkoa zalako olako zerbait. Alasen irakurri nuzuen ideia azalpen, barruan gogo pixka bat sentituagatik barmen, ez ni ez naiz joango pentsatzen nire arten, inguruak ordea entzun nahi ninduten hemen, ta aurrara etorri naiz beste bilagunen tarten, une eder baten buru bertsoa dela bizipen, aritu zinere sorta baduta hainbestek hemen, aritu zinere sorta baduta hainbestek hemen. Bertsoa aitzakiatu dala una erako, giro ederra sortzea, maizkitu zaitasun asko, hemen ordea lortu da, bertso zerbatzea babo, zuen lanari eskerrak, izugarria delako, horregatik zorionak, nire partez talderako, gaur egindako atxor, biolibere biharko, Tolosateak alako zerbait behar zuelako, Tolosateak alako zerbait behar zuelako. Gairen baten zuten dugu, ta zer esana ahotan, horrexegatik sarritan, agur izan beraotan, gure agitzez besaten, irteten zaigun doinutan, batzutan nahi gaberen, sentitu arren kolokan, esku baten horrakorik, ez dut ezautu askotan, aritu zeko kidei, zuei zuzenduz nagotan, guk ere mundu bat sortu dezagun baina bertsotan, guk ere mundu bat sortu dezagun baina bertsotan. Ilabonata Tolosa, zizurtik da alegria, berasteriko baten bat, ere bertso zalegia, zuen ekar
Beloki gaia proposatu zuten, igande Madrilen futbol partidu baten aurretik hiltzan mutillo izan da, eta horren ingurun nire bizio lotzen junaz, bertsoa eta futbola, horren ingurun. Eta horren buelta ez eman, alperri da. Madrilen ikusi dena ez da izan hain polita, futbolaren aitzakian sortu baita ika-mika. Bertakoek Koruñako batzuekin hitz eginda, asetu nahian barruan zekarten odol irrika. Madril lokaletan hasi ziren elkarri harrika, gorpu bat errekan utzi ta joan ziren korrika. Tamalez lehen ere gaude halakoak ikusita, nahasten baldin badira futbola da politika. Muturfoka hasi ziren kalean ehun eta piko, tabatek ez du berriro partidurik ikusiko. Naiz eta esango duten ez dutela berriz hilko, aldi bakarrak nahikoa izan behar zuen jakito. Bostin porta zait izena badu frente atletiko, gaurko gortardun behar da ta bihar mantendu tinko. Zelaietatik bidali nahi baditugu betiko, bestela futbolak ez du sekula irabaztiko. Futbolean zabaldu da gertaleikenaren kezka, azken urteotan dena ez delako izan festa. Ta
berean tegia, baina guain esplikazio eman behar omendik gure Artola eta etxe hortek behar zatik izatuen bertso sortakin. Eta etorre ezela hori biak azaltzea zatik izatuen bertso sortakin. Gero ez dugu esatea, nio kubat abate hone bali mau barra jundu eskatzeko. Gaizki esakan nola hasidan, Anoetako liderra, ai etxe orde konpondu behar diau indako okerra. Alperra eta zerria gaituk, ene hau begu aukerra, izango aizerria eta ni izango nauk alperra. Nork eman dio orain Mikeli, hori esateko baimena, nik uste nuen gaurko gauean, bera laguna nuena, beraz baztertu zerriarena, baztertu alperrarena, bapatekoa izaten baita, bertsorik onen onena. Zerria eta alperra deituz, pasa digute kanpaina, horretan behintzat iguaran dugu gure talden kapitaina. Etzazu ustenik egin nahi nun egun honetan azaina, lotxa eman dita ekartzea egindan eduzkan baina. Artolari gaurkain hartu dio, ausardiaren ezinak, Artolarenak gabezi batzuk, eguneroko jakinak, urrengo baten kanta ditzazkek, gaur prestautako berdinak, bazekiagu badauzkakela, irean aiari eginak. Politaskoak egin nituen, Asera eta Amaia, nere anaiak ematen baitu sorta haundirako gaia. Alata guzti zertakoan hasi, arekin olako jaia, berriro ere
gaur bertso sortatenek bazuten, pentsatzeko helburua, denek zeukaten zertaz aritu, ta hausnartu ingurua, eta gauza bat ederra dugu, hori gauza segurua, ideala bakarik bertxotan, marraztu digun mundua. Ideala data esan beharrik, ere ez dago zergatik, azken aldian buruan zerdun, ondo ikasiatet nik. Bost bertsoetan bere teoria, ala azaldu du garik, nahiago nuen eroni ere, hain motxe esplikauko bali. Belokirenak ere zaltziren, gaurkoan bertso justuak, denok poltsigotikan perotuz, ateraikegu eskuak. Amona hiltzen urrengo asteetan, hor aprobos prestatuak, seguru goitik entzun ditula, beloki zure kantua. Naizta ni ere belokirekin, nengon serio desiran, pixagaleak amorratzen hor, egon aulen ikus miran. Han aruntzaino joan auketa, guztia zegon dilindan, ni komunean eseri naizta, ederki entzuten zira. Zeruan ziur entzuten zela, ikentzun badek horrela, ta bazekiat ikomunera, presaka joan aizela, ta zergatiat denek ederki, ulertuko dezute bela, horrek esan nahi zuen oiana luzegi joan dela. Ez dakit banik izan ote den, sorta hori luzegia, gogoatu ere ez da egiten ta nolako miseria. Alata guztiz esan dezuna, igual genduan egia, hasieran zan Citroena ta bukaeran Ferraria. Egia esan ez dut ulertu,
nik Mikelen kotxeena. Esplikatzeko badu aukera eta badauka baimena. Baina urrengo bertso sorta zen, bai Aritz Mujikarena. Kuriosoa nola esnatu zaion aitatasun sena. Esan nahi nuen poliki hasi, dala bera seratikan, baino jarraitu beharko dugu guk aritzen hildotikan. Ni adurrena enterau nintzan beranduta kaletikan, berak ez zuen sorta espero nik ere ez umerika. Batzuk isilik aritzen dira, adur zebilen horrela. Zuk ez zenuen espero baina, berak egin zuen bela. Zuk badakizu horren aldean altu dagola nibela, baino espero behar zenuen lanean ariko zela. Adur lanean gustora itzen da, bai bentsat be gustokoan. Baino sorta bat bazun honetxek, ai Imanolek kolkoan. Batzuek ume txikia dute, beti beraien gogoan. Ikfuolakin segi Imanol horrelaxe luzaroa. Imanol futbol kontuetan da, irratiko hoien pare. Kontatzen ditu hainbeste berri, eta hainbat nobedade. Imanol urrun iristeko ere, oso prestatuta zaude. Madrilgo berri ondo dakizu, bertara iritsi gabe. Isiarrekin aztu naiz eta aldatu beharko da gaiz. Egia esan entzun ditugu, guztiak aurpegi alaiz. Era ontako laudori horik nola ez degun entzuten maiz. Egia esan momentu baten lehendakari sentituna. Miguel ederki asko dakizu, lehendakaria zarela. Gure artean zeurea dezu, gorengo nibela. Eta isiar lehenago, zuk zeuk kantatu dezun bezala. Arituz gixan zer horrek ere, jarraitu zazu horrek. Ikusi, da ez egin zuen bertso sorta egin, ez dela hori
Zabal. Bueno, batzuk lau esan ditue, beste ni ez konforme eta indua amabust. Egia esan, bertxoi jartzen hasi nintzen da, kontatu nintzen, hasi nintzela jartzen gauza arrakuak. Tartian Y-a jartzen dituen ikiak, halau kontuk. Eta hasi nintzen jartzen liburu horietan azaltzen dien izarraruek entendimendua eta komprenitu eta ez olako gauza arraruak. Eta xea produktu eta nion da medikuta jo nintzen da esan zitean medikuak zen egola. Txomin Garmenia sindromia. Bueno, aiurri betzi infiarko jo. Eta bueno, bertsoitan kontatuen herriko lagun batek bainola kontatu zuten histori bat. Herriko beste batek bere garaian kontatzen zuen histori bat. Histori kontatzuna Xusparro basarrian jaiotako gizona zen eta ez izena zuen Xumagezur hortik zuen kontu batea zen olako historik ezian are kontatzen zituen. Eta Xumagezurren historio bat jarrienik, hemen 15 bersotan kantatuta. Hasi bainoren arretunetiko dituzke hiruzpalau hitz. Bat azaltzen da historiak gertatzea Bulandigi tontorrian. Bulandigi da hemen Ziturklipean hor oain eskadorak eta indiakentzen mendi tontor bat. Garaibaren hortan arbola eta pelazia honetzen da. Han pasatzen da eta bestia Akezko Errotako botanian. Akezko Errota da astea sualde bideo horrikoa zela hor eskuita errota moduan, eta botana da berriz, urputzu bat. Urez bereta hona, handik errotarek handitzen gure nuz. Gaur ikasi zuen zerbait barritu. Bueno, Xumagezurrenak erositeko prestidioak. Ezarrako griñaneri, udazken
baina nere buruan gainean tira. Eskuetari naizta eskua, erantzin nio segida. Kanioia guretzi pintzerako, igesiak udan zira. Pentsatu nuen Afrikatikan, etorri dituko nera. Negaturik gabe mongo dituk, negarriturik gainera. Seguru erijoan dituk, akezko errota aldera. Hango botanan preskatu eta burrago bat egitera. Buru istua izan bihartu, erdi ezpari hartanak. Ala izari asmatu nitun, zein ziran usuen planain. Naiz 200 metroko arroba ditun, aipatu deban botanak. Danak uretan sartu nahi baino, ez ziran gabiltzen danak. Koderrekutik atera nintzen, bezain mantxo mugituz. Denak iesikoan ez zitezen, arrimatu nintzen tontuz. Ni guztianak hasi ziren, zipristin eta istiluz. Sagazatu bat eskuan hartu, tazaz jartu nintzen buruz. Eze hartutzen saiatzen ziren, iesianen bat bide. Luma guzti zeuzkaten eta laizterre egiten zuten. Ibitartian nintzen dituen, igerian eskuinezker. Eskuran neukan sagazakuak, gainezka egin zuen laizter. Hartan nintzala zerbait igeri, ikusi nuen urtetan. 8 kiloko erdi handi bat, zebilen putzuan kuentan. Kolpe bat eman buruan eta, sego utzi nuen bertan. Eskurik libre nola eneukan, atera nuen hortzetan. Etxe aldera abilu nintzen, pozez prinkuak eginez. Baina biankak sentitu ditu, laizter kargatuak zinez. Ematen zuten hankak istali, zizkidatela burdinez. Karga guztia utziz geratu, nintzen jarraitu ezinez. Horietan nitun karga horiek, nola normalak ez zian. Eseri nintzen bide ondoko, bedrizar bat elertzian. Ura sorpresa hartu nuena, laruzko botak entzian. Zazpira borreia zatu ziren, horietako agoitzian. Ura sorpresa hartu nuena, laruzko botak entzian. Zazpira borreia zatu ziren, horietako agoitzian. Pertso guztia sinistazeak, ez ematen ditu lanak. Horako kontu izaten zituen, susparroko urazanak. Nik horrelaxe jasuen ditut, sumak ez zure gesanak. Erositako prezioak da, saltzen bizkizuetan. Nik horrelaxe jasuen ditut, sumak ez zure gesanak. Erositako prezioak da, saltzen bizkizuetan. Gabon denoi, bizi aritzi mila esker. Gero peña eta txorde ere, egiten saio mozangatik. Eta musiko baino gehiago ez naiz eta gutxi hori eta paren harriko naiz.
Ez, sarritan nahi izan dugu, ire neska, ire mutile, nire neska, nire Andrea, nire gizona. Eta bertso sorta goiteko garaien bi hildotatik tiraka ekarri dut. Bata, niretik, pentsatzen duten ezelako, zeatik izaten dugu bikoten harreman hori normala otea. Eta orduan, konparatzeko, animali behida jartzen naiz. Eta animali batzu badie, biko erlazio dituenak, nire beste batzuk taldetan elkartzei. Hoi hilo bat, hortik erritena. Eta beste bat, nire kuadrillako batena, Opa Feliz, eta inunibilikoan, eta arek esateu, gure bikotek beste bat maki baldin badeu, zeatik ez dion utzi berri maitazen. Bueno, ez segitik hortiken, bestela hortiken bat, alkarrekin burrukan, hortia baten beraz kokite maezak eta kantaten gotut, abertzi eritzu ezkizuen. Izan naiz bizitzan zehar
etorri gara eta amatxori bide mago jo, abertze esate digun. Oia! Nik adur gauza gara esan maiet. Nik joan dela denbo asko ez dala egizela sesuntezinean, eta pentsa hori bai, baina ikusikoek beste hori jaiotzean ean gauza aldatzea. Gaur 7 bertso, berez 11 bertsoko sorta bat zan. Kontua da, zuek asko bentzari baino gaztexoko zeatela. Baina honik azken artean baduket kezka bat gure gurasoen inguruan zein prestatzen duen kontu bat azkenean gure gurasoen senide batzuk hiltzen joazen enean arro gehiz izan dianak eta inoko kezka gabe bizi izan dianak gero zainduak izango ote dian eta behar badagu izango otegean, beraien zaintzaileak, enuke nahi, baina usteet tokatuko zaigula gure gurasoei zorri egunean eta horti dijoa. Urteko mandan dena oztopo, azken moladan, gorputz adarrak, indar gabetuz, dijo azpiten txandan, txandan, dijo azpiten txandan, txandan. Gaitzak noiz nahi erren hankadan, hori dela eta patxadan, zaharretxera noinez hasi, den aur baten abiadan, burua galdu aurretik nere, lekua aurkidezala, bihotz burutan, bigiltzarrako, ditut josita, barrentak ambo, bizitza ies, doan iere, iesina bidelako, iesina bidelako, gauza onak kanporako, ta inoiz ez etxerako, nereko janintzelako, nik hautatu dut, aberaz hango, arauak bete beharko, nere etxeko paretak horma bihurtu zaizkidalako, bihurtu zaizkidalako. Zarrelpen doitza hartu abaro, dena babesta, dena amparo, hemen ez dauka hirugan bide, diren joko eta trago, diren joko eta trago, kristal ilunaz harago, argi izpirik ez dago, etxinarri zaitzeago, lehenago ala, nengoen
Artolak eta Etxordek behesa egin duen, musikok espektakulo mandu eta eskerri asko etortzetik eta bukatzeko, biletikoaren bertsu bat beste botako dugu. Herritan duzuna, guri eskerrak emanez, eta saio nola ikusion, eta bueno, horrekin mobilen saioa bukaera, eta hurrengo urte behirabe ikusiko dugu, aurten propagandik gabe 50 nola juntatu bat, eta hurrengo urte frontoien, ikusiko dugu. Eta bueno, txalabero bat, eskerrik asko, zorten duen nahi, eta horrekoa Pues,